Gaurko musika zuzenean telebista saioan Ruper Ordorikarekin egin dugu hitzordua. Duela gutxi argitaratu du Bakarka 2 izeneko lana. Duela 5 urte argitaratu zuen Bakarka 1 diskoaren segida. Kantu biluziak bildu ditu bertan, gitarra eta hotxe soilik egindakoak. Gaur, gurean, Ruper Ordorika. Tuneloko bizitza ikatza bezalako labe xomoruak ixurutzen hasi zenean. Ruper, hemen bildu gara argitaratu duzun disko berria ezagutzeko, Bakarka 2 izena du eta duela urte batzuk argitaratu zen Bakarka 1 segida da honakoa. Bertan kantu biluziak topa ditzazkegu, gitarra eta hotxez bakarrik egindakoak. Bai, bada aspaldin hasi nintzala bakarka, konzertu batzuk, eta pentsatu nuen ongi behar nuela antolatu hori, eta horren ondorioz atea zen Bakarka, aipatu duzun hori, eta hau haren jarraipena da, haren segida, baita ere zuzenekoetatik abiatuta. Jende aurrean probatu egiten duzu. Kantu batzuk badabiltza, beste batzuk ez, eta holaxe, horien aldaketekin, da poliki-poliki grabatua da, ez sesiotan, baizik eta gaur pare bat, hurrengo hirian bat, eta hola. Bai. Gitarra eta hotxa, hori da erabili dituzun rekurtso bakarrak diskoa osatzeko, kantuak biluztu, eta agian sustraian ziren bezala plazaratu dituzu, imaginatzen dut ere, denboran garatu direla, zirala izango lehenengo bertsioak, moldaketak badirelako, baina sustraian berdin da, ez? Sortu ziren bezala, gitarra eta hotxez bakarrik. Bai, gehienetan hola izaten da, eta bai, askotan entzun didazu, nietako taldeakin edo musikarikin ibiltzia ez da Ruper gehi musikari batzu, baizik eta beste esparru baten bila, beste eremu bat, aurkitu nahia, eta batzutan kantuak norbeak pentsatu bezluken lekuetara eramaten dituzte musikariek ere, ez da? Baina bakarka nahita nahi ez, beste burutazio bat izaten dira aurretik, eta bai, asko aldatzen dira batzutan. Esan izan bideo horretan, kantuak sortzen dituzu, zuk igual zure etxeko egon gelan, gero bandarekin forma hartzen dute, janzten dira, eta orain dituzunak da kantoiek biluztu berriz ere, ez? Imaginatzen dut, agian ez dutela hasierako moldaketa hori, baizik eta garapen joan den kantu izan dela, ez? Bai, beste aldatzen da denetan tempotan, tonuak dena aldatzen da, baina kantuak hor dirau eta batak beste informatzen du, ez da? Batzutan jo duzu urtetan kantu hori modu batera, eta halako batez ikusten diozu zirrikitu bat, eta hori da, nietako oso gauza berezkoa. Ez dute gehiagi pentsatu beharrik hasieran hori zalako nire inkizuna, batez ere hasieran, eta gero gainera zaletu bezala ere oso zalia naizelako. Ikusten dudanean disko bat, normalean beste kontestu batean jotzen duen kantari edo musikari batek egiten duenean bakarka disko bat bere tresnarekin edo gabe, asko interesatzen zait. Horregatik zaletu bezala ere banaiz horren jarraitzailea, ez da. Aipatu dugu, gitarra akustikoa dela erabili duzun tresna bakarra, kantu pare batean elektrikak sartzen dituzu ere, baina nagusiki gitarra akustikoarekin hildako kantuak dira, naiz eta akustikaren barnean ere moldaera ezberdinak egon. Bai, pare batian, bai, kasu honetan, bai. Bai, bi dira, zaldiak negarrez eta izen zaharrak, uste dut, bai. Zuzenean ere hola egiten dut, gehienetan erdian edo planteatzitut pare bat edo 3 kantu bakarka, eta holaxe egiten dut, bai. Esango nuke, bi diskoak mantentzen dutela nolabaiteko soinu bat, mantentzen dutela nolabaiteko izaera bat, eta bideo horretan imaginen soinu izango zela lehenengo harrapatu beharrekoa, ez? Bai, bakizu da, nahi baduzu eskura dauzkagun baliabide guztiak ez daitezen bigarri, hori da ideia, ez? Ideia da alik eta garbien nahi baduzu, garbien ezakitza zein da, naturalen. 70. hamarkadan abiatu zenuen musikabidea, 45 urte geroago hemen gaude,
bidean kantu esente bilduta. Imaginatzen dut, bi disko dira, 20 piko kantu, zure diskografia oparotik aukeraketa ere zaila, ez? Ez, baina zorionez, zuzenekoetatik batzuk ikusten ditut interesgarri eta beste batzuk zakin nola esan, inposatu egiten dira. Badia kantu ustekabeko batzuk eta beste batzukin saiatu naiz eta ez asmatzen. Eta pare bat nik uste nahi eta nahi ez hartu beharrekoa zirela. Eta hola zio, osatu nuen gero LP-an atea behartzan eta luzeago egitea ere etzan komeni ez baita sartzen. Eta holako arazoen gatik ez da. Joan sorseuz, lasai joana, aizea lagunda aldaketana. Joan sorseuz, lasai joana, pausua luze eman lehunean. Iesi nahiean da bilaen burua, ilargi beteak erakartzen urak. Gora eta bera da bilaen gogua, ez dakizu zen nondik nora joan. Elkar disketxeak argitaratu du lana, Bai. bi diskoak batu ditu vinilo eder honetan, eta lehen aipatu duguna, ez? Oso zaletuentzako disko bat, ez? 20 piko kantu, akustikoan eta bakarka. Bai, disko bitxi bat, bai. Ederra da, ez dakit, nik dakizun moduan beti saiatzen naiz albumaren ideiarekin eta nire hasierak hor daude, lehenengo lau diskoak LP-an atea ziren, ez zegoelako CD-rik oraindik, imaginatu ze bidaiak, ez dakit. Argitaletxearen aburua izan da, bai, hola LP bikoitz bat ateatzia. Disko honetan topatu ditazkegu hasierako kantuak eta bai azken urte hauetan egindakoa, azkeneko diskoetako ez espreski, baina bai azken hamarkada honetan aterako kantuak ere, esan daitekenak ere, betiko klasikoekin batera ere, klasikoa bilakatu direnak, ez? Bueno, ez dakit, uste dut ondo gauzatzen dienak bakarka, ez da. Badaude beste kantu pilo bat, baina oraindik nik uste dut distantziak asko laguntzen duela hortan, zenbat eta urte gehiago edo gehiago jo izanak, are hurbilago sentiarazten ditu, ez, eta ez dakit bidia edo atxematen diote oinarrira, bakizu barrura heltzeko, kantu berrietan ez dut ikusten halako beharrik oraindik, ez? Ez dut uste, bueno, gertatuko da noizbait, gertatzen bada. Grabaketa aipatu duzu, denboraldi ezberdinetan sortu izan direla, kantu bat grabatu, beste egun batean beste pare bat, hola jontzara pixkanaka bilduma osatzen. Disko hauen grabaketa azkaraten egiten duzu, Jonan anaiarekin, Mamio Estudiotan, leku goxoa, kantu goxo hauek egiteko, ez? Bai, bueno, beste disko guztietan bezala, baina kasu honetan gehiago. Zen eta estudioa zeukan berak gehien bat masterinerako, estudio txiki bat, eta ideala hortako, eta gero bion arteko harremana normala den bezala, barru-barruan dago. Bai, nietako, bai, azken diskoa da berarekin eta holaxe, bai, ikusten lagunduko dula nire baitan behintzat beste aurrea behiratzeko, ez da? Ezinbestean nola izan behar da, ez? Eta aipatu dezakegu, dagoen lan mimatua, ez? Kantua goxotasun hori badaukate, sinpleak dira, bere zurduran, baina oso esanguratsuak, ez? Hain nuke pentsatu hola den, ez da, zen eta tentu handiz garabatuak eta holaxe, tratatuak, bai. Aurrekoan bezala, bai. Ni errudun
sentiaraztea zenuen lege, azkenian sinistu nuen nik ere, hainbeste eraso zentzuk gabe pairatuz, lurra joko nuela. Aspaldiko proiektuarek bezala, benetakoa zen ene asmo bakarra, Mauritziaren kantu bat bezala, zurekin aztea nuen desio, nola egin ordea. Zure fotoa nuen oe alboan. Enaiz ni zurekin aztu dena, beste norbait. Aipatu duzu, diska hau sortzen dela pixkat bakarka astearen ondorioz, hor burutatzen zaizu, disko batera eraman zitezkela kantu hauek, eta horrela sortzen dira. Zezberdintasun dago zuretzako bandarekin azaldu edo bakarka azaltzea, agertoki batean? Handia. Behin saioan hasita behar bada ez da horren besteko, ez dakit, nola esplikatu hori, baina ondorengo guztia aldatzen da, harremana jendearekin, lekua, eta nik uste dut azkenean komunikatzea baita, gauza eta beste bide batzu dira, beste hizkuntza bat, ia. Eta baina nietako plazer ikaragarria da musikarekin aritzea, eta asko ikasten dut hortan, baina bakarka ez dakit. Badirudi ikutu ere egiten duzula aurrera joanaren sensazio hori. Esan honuke edo kantuak hartzautela protagonismo gehiago, ez? Kantu bera, ez? Bai, dudarik gabe. Eta gauza bat nik uste dut kontutan hartzekoa dana da, horrek askotan niri esaten diateze zailtasuna edo, nik uste dut jendearentzako ere bai. Hau da, jendeak gehiago eman behar du, bakarkako emanaldietan, eta pozgarria batzu oso gertu daude, prest daude hori egiteko, eta asko gozatzen dute batzuek horrekin, baina nik uste dut gehiago jarrita beren partetik, ez? Hori ditzen zait. Imaginatzen du ja dagoeneko hariko zarela zirriborro berriekin edo hariko zara sorkuntza lanean, ez? Bai, anabile, betidanik, baina bai, nik uste ez naiz, egun hauetan galdetzen diate, eta ez naiz ni esan zale olako gauzak garbi ez ditudanak, baina uste dut datorren urterako ateako dudala grabazio batzuk kantu berriekin, bai. Zure musika bideosoan mugalariak izan dituzu ondoan, kasu honetan, bakarka taularatuko zara kantobek taularatzera, imaginatzen dut ezberdin izango dela banda bat izate ondoan edo bakarka azaltzea agertokian. Bai, nik esan hori dut mugalaria diela ONG bat, bakizu, lukoro handirik gabe nire kantuak mugaz bestalde laguntzen saiatzen dienak, eta bai, azken formazionekin, dakit 15 bat urte daramatzagu, baina bai, badut libertadea handia ere hortan, bai, asko preziatzen dut, bai. Diskoa Elkar diskoetxeak plazaratzen du, vinilo ederrean batu ditu bakarka bat eta bakarka bi, eta Luitxo Neirak egindako diseinu ederrean jantzita dator ere, ez? Soil, baino dotore. Bai, hori irudi hori duela 10 bat urte egin zuen, eta erabaki genuen bigarren disko hau denezkeo aurrekoaren jarraipena, azala beste kolore batian argitatzea eta hori. Ez
dakitze pasaiten dan azken aldi hontan jentia zidala tantzaiken sarritan. Zerbait ikusteko adubi falta direlakotz rekuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 viva tu. Urte mordoa musika estena honetan, Ruper, atera zenuen disko bat orain dela urte batzuk, Azukreko Eskorrak izenpean zenbait kantuen moldaketak egiten. Zure bideo oparoa da, inolako zalantzarik gabe, baina agian ez dituzu kolaborazio askorik egin. Bideo horretan azkena Benizerekin batera egindako kantua aurkitu dezakegu, ez? Eta belaunaldi berriekin pixkat lotura bat eginez, ez? Bai, harreman oso aspaldikoak eta personalak sartzen dira Benizeren kasuan. Eta bakizu ni ez dut nire burua interpretetzat. Ez zaite erresa. Bestien kantuetan sartzia eta horregatik izaten ditut galdeak eta ez zaite erresa. Orduan ez naiz oso emana hortara. Bada kantari asko interprete abilak dienak eta bestien paperan erreski sartzen dienak, baina ez da nire kasua. Eta orduan, bakizu, albezala hiltzen. Imaginatzen dut urte hauetan guztietan, garapen handi ikusi zula euskal musika estenan, 70 hamarkadatik ari zara musika sortzen. Gaur egun badatoz belaunaldi berria bestelako giro eta ritmoetan. Kobalakari figura hori ez dakit desagertzen ari den, baina bai moldatzen, ez? Beti izan da, hola, ez da. Ez dut besteik ezagutu. Eta bai, aldaketa handia daude batez ere teknologiarekin lotuak, ez? Eta musikan. Baina beti izan da, hola. Kantuan hasi nintzenean, ia etzan olakorik egiten, zorritzan bere ala, bakizu, ni naiz punkaren sasoikoa, berriz. Eta punka Inglaterran hemen berandu hau aliatu zen, eta denbora guztian kantuak behar du libertade osua, eta gaur egun musikak beti izan du harreman handia teknologiarekin, baina orain gehiago, eta horrek asko markatzen du. Isilik zauden nundat zure ahots laguna. Ozenkin mintzo zait gaur zure isiltasuna. Egiazko ipuinetan legez zientzia liburuan nara ez da inozen mintzo egia. Nabarmen, hain gara den egia. Aipatu daiteke agian, teknologia gure gain dagoen garai hauetan, zure diskoa pixkat atzerako bideo hori egiten dula, ez? Gitarra eta hotsez bakarrik taularatu, ez? Bai, etzen hori intentzia, nik egiten dut beti egin dudana. Baina bai, gertatzen dana da, guk ere baliatzen ditugula izugarrizko aurrerapena daude grabazio munduan eta niretzako ikaragarrizko bidea da. Horrek gehien bat, nire ustez, gertatzen dena da gehien bat gustuak aldatzen dituela. Eta segurki belaunaldi berrietako batzuk beste gustu batzuei lotua bizi dira edo horren atzetik eta hola izan behar du, segurki ez dakit. Diskoa kalean imaginatzen dut, emanaldiak etorriko direla, tartekatu egitu duzu mugalariekin kontzertuak bakarkako saioekin edo bakarkako aro bat izango da honakoa. Gehien bat, baina ez nuke nahi nuke mugalariekin aritzea, baita ere hemen da handa, badaude data batzuk eta horiek betetzen saiatuko gara bai.
tartekatu izan dituzu beti zuzenekoak jendea zutik eta jendea eserita antzokietako eta aretoetako kontzertuak, diskoa esango nuke gehien bat eserita entzuteko dela, ez? Bai, nik uste baiet. Bueno, ni horren aldekoa naiz beti, Espada dantza musika bat izu, edo dantzagarri den musika. Askotan, iritzen zait estereotipo handi badala, ezatia roka behar dala zutik entzun. Segun, zer roka, ez dakit, ez daukat hortan abururi baino bai. Inoiz egin izan dut hau bakarka jendia zutik ere bai, baina ez zait iritzen. Nik uste, nik entzule bezala asko da ere hobekia eserita. Ruper, plazerra izan da, zure disko berria hau entzutea, gozatu genuen bakarkaren lehen atalarekin, bakarka birekin ere gozatzen ari gara gaur egun, imaginatzen dut, disko berri baten esperoan, bidean topatuko garela eta mi esker gurean izategatik. Eskerrik asko.